Kontzertu berezia Marina Beretxe eta Delfin Labandibar biolin joleen eskutik gaurkoan Halloweenen kari instrumentu honi buruz dugun irudi klasikoarekin hautsi eta esperientzia musikal berri bate eskaintzeko xedez. Arratsalde on ikusentzuleok eta aroari begira gaurkoan ekaitza dugu gurean, abisu horian gaude eta hemendik goiti alerta laranja ere sartuko da indarrean olatu handiengatik. Hemen ikusten duzue Biarritzeko hondartzandian hondarrezko zakuak prest kalteei aurre egiteko. Azkenik, Ainize Butron Baionako artistak bere lehen erakusketa aurkeztu du Biltxokon, azken 20 urteetan egindako estilo konkretu bateko lanekin, zehazki, kolore hori, gorri, berdeak eta urdinak nahasiz eta hortik figurak sortuz. Asteragoaz! Kalte materialak izan dira tempesta dela eta gauntan. Larrikasunik ez ordea, 30 dei inguru jaso dituzte larrialdi zerbitzuek, Azparnen, Azkainen, Irisarrin, Makean eta Kanbon besteak beste. Uztaritzeko etxe honetara esaterako, zuhaitz bat erori da gainera. Hiru interbentzio oraino martxan eroritako zuhaitzengatik, eta argindarri gabe ere geratu dira 2000 etxe ingurutan batez ere Xiberuan. Zuhaitzak eta adarrak lurrean eta itsasoare arro Biarritzeko hondartzandian arezko zakuak prest kalteei aurre egiteko. Alerta laranjan sartuko gara sarri uain handiengatik eta abisu horian gaude euri eta izeagatik. 120 kilometrokoa izeufadak ere izan dira dagoeneko. Basoan bi diska aurkeztu dute Beinat eta Julen Asiarik, Joseba Irazokik eta Oian Oliakinesekin batera. Estilo definiezina neuren hitzetan, diska aske bat improvisazioari leku emanez. Bakoitza etortzen garela mundu nahiko desberdinetatik, ba Beinatek improvisazio pila bat egin du, Julen jazzetik, Oian eta ni errango genuke gehiago rocketik. Orduan bakarrik horregatik bakoitza oso mundu desberdinetatik etortzen garelako, ba uste dut soinu bat atera zitzaigula lehenengo diskortan, ez? Eta oraingoan ba erramezala bilatu gabe, ba segitu dugu sakontzen soinu horretan eta nik uste badago hor Roy Basoren espiritua, baina gehiago ateri da bakoitzaren ekarpen hori pertsonala. Roby Basso musikari estatu batuararen omenez sortu zuten lehen alea 2017an, bigarrenean ez dute arruntan zen. Kuntritik egin ditu obrazinez maila gorakoa, eta lotu ditu kontri estiloak, bai hango Ipar-Amerikako indianoen kultura, baita ere ragarekin diako raga, eta libaneko musika zeren haren horrekin pasaportea ukan dugu gure aventurak, taldeko aventurak asmatzeko eta egiteko. Bigarren diska bat da Roby Basso musikari amerikarraren musika oinarri hartuta oraingoan gehiago izan duela gure sorkuntzetan oinarritutako diskoa. Estatu batu harraren amodio kanta bat bada, baina gainerakoa euren sormena eta kompozizioa da, Itxaro Bordaren poesiaren ekarpenarekin. Ainize Butron artista baionarrak bere lehen erakusketa antolatu du Baionako Biltxoko elkartean. Hemen daudenak dira pixkat estilo jakin batetako obrak, 2001-etik 2021 bitartean egindako tinduak. Oan, nahitara hartu ditut estilo berdintxukoak, horren batzuk berda, pentsatuko dute pixkat dena berdintxua dela. Bo, gero da oso tindu intimoa, kolore nahiko beroak, kolorea dut gehien gustuko lantzea eta kolorea horia eta okren bitartez nabardurak lantzea, sartu zurdina eta gurria eta bar. Hainbeste tindu eukitan ere ganbera edo txuritokian, iruditzen zedan egokia momentu batean azaleratzeko, bereziki hor liburua ateratzen zelatan nire ilustrazioekin, pixkat beste estilo batetako lanak ere erakusteko.
eta ba ara nire txoritokitik mundu zabalera ateratzeko. Honeko harrera ona ukan dut, ez nuena espero, ez, oso intimoak dira, ez dut baitez bada, ez ditut tindu hauek egin jendeentzako, baizik eta nik zerbait botatzeko beharra nuelako momentu batean. Eta ja da, bo, formatuak ez dira ere egokiak komertziorako, ez da, artearen merkataritzako, baina ezagutzen dituen jende erranien etorri, begiratu eta ez deus erran. Eta, bueno, etorri dira, begiratu dute eta erran dute, ez dira, kasu askorik egin, eta bo, ba, plazer indut, ez ukan ditut mezuak askok etzekiten tindatzen nuenik, orduan horrek ere, ba, pixkate, eta bo, hori artearekin hori da, maite duzu, ala ez duzu maite oso pertsonala da, harremana artearekin, edo tinduarekin. Baina hor orokorrean jendea nahiko pozik eta tinduek sortzen duten intimitate horrekin ba sensible izan dira edo gozotasun hori inbaitatu dute. Erakusketa azaroaren 24 arte egongo da ikusgai, esan bezala Baionako Biltxoko elkartean. Halloween edo gau beltzaren kari, kontzertu berezia egin dute duela bi urte sortu zen Maurice Ravel Pays Basque Kontserbatorioko Violan Atomik taldeko kideek. Delfin Labandibar nire lankidearekin, nahi ginuen osatu ara talde bat gure ikasleekin, eta nahi ginuen sortarazi plazer gehiago oino jotzeko eta lan egiteko ere motivazioa atxemaiteko, eta ere nahi ginentuen jotu repertorio desberdinak, folk musika, errikoi musikak, pop musika ere, eta ara sortu dugu orkestra berezi hori. Hala ere, kontzertu honetarako, kontserbatorioz kanpoko biolin joleak ere gonbidatu dituzte. Gipuzkoarrak, oiazo kameratakoak, lankideak ezagutzen ditugu, baina ze plazera haiek ere eman izaita gurekin. Baita ere, ba, Frantzian ari diren biolinistak. Guztira, 105 musikari, batzuk ikasleak, profesionalak besteak, eta baita amaterrak ere, eta adintarte oso zabaleko jendea gainera. 7 urtetik 70ra bitarteko musikariak elkartu baititu ekimenak. Ez da desberdintasunik haien artean, denek giro honean ari dira eta elkar laguntzeko gogoa, eta hori da ere gure helburua, denak nahasteko eta denak bai, talde eder bat osatu dezaten eta giro ona sortzea. Eta giro on horretan musikariak ere eskertuta eta gustora proiektuak eman dien guztiagatik. Asko aldatzen du ze lantzen dugunean konserbatorioan klasikoa da, oso klasikoa, eta hemen askegea, dena askatzen aldegu eta dantzatzen dugu, da abesten dugu, gauz asko egiten ditugu, aldatzen dutena. Horren esker jaintzenatzen gira eta be deskubitzen dugu beste musika be batzuk eta omtsola. Eta zere horrelako jende ezberdinarekin elkartzea eta hori ba, repertorio oso polita, lan izugarria irakasle den partetik, izugarrizko mobida horrela prestatzea eta hori da politena. Eta egin berri duten emanaldirako ikasi dituzten kanten artean gogokoena Aldapangora. Neri Aldapangora asko gustatzen. Bai, Aldapangora baita. Eta doinu hauekin agurtuko zaituztegu guk ere. Arratsalde ona izan, babesetik ibili eta bihar arte.